Iratxe, hirugarren galdera ez. Lehen sektorearen ardura politikoa zure esku balego ez? Edo, bueno, lan taldeo erabakiak hartzen dituen lan talde horretan partaide izango bazina, zer aldatuko zenuke politikan eta zer proposatuko zenioke politikari lehen sektorean aldaketa horiek emateko ez? Zer aldatuko Bai. nukenaren inguruan, lehenengo eta behin, nik uste dut elikadura ezin dugula merkatuaren esku izten laga, eta hori da, hemen ere egiten dena, munduko beste hainbat eta hainbat lekutan egiten den moduan, elikadura sistema globalizatu honek, merkatua dauka sakrosantu moduan, eta orduan horrek zer suposatzen du, ez? Merkatuak ez du egoki banatzen, eta honek eragin ezberdinak dauzka. Ze elikadurak egia da mundu mailan diru asko mugitzen duela. Urtean gutxi gora bera 3,5 bilioi euro. Egia da baita ere, sortzen den produkzioaren zati handi bat, herena konkretuki ez dela aprobetxatzen. Eta egia da baita ere, gero eta jente gehiago dagoela munduan gozez, 1.000 milioi pertsonatik gora. Beraz, merkatua ez da justua, ez du ondo edo egoki banatzen. Eta elikadura eskubide moduan kontsideratu beharko genukela uste dut. Baina eskubide subjetibo lehenengo generazioko eskubidea. Eskubideak ere mailakatuta egoten dira, lehenengo generaziokoak, bigarrenekoak, hirugarrenekoak, eta ez bizitzeko oinarrizko gauzak, eta horren artean elikadura bat da, horiek egon beharko lirateke eskubide subjetibo lehenengo generaziokoen artean, eta hori nolabait administrazio publikotik bermatu beharko genuke. Orduan hori da nik uste dut lehenengo enfokea edo aldatu beharko genukena, eta horrek eragingo luke hainbat gauza aldatzen. Ez da zer proposatu esan duzueneko. Bai. Zer proposatu, lehenengo eta behin nik uste dut 0 kilometroko bai produkzio eta kontsumoa albideratzea, eta hori modu edo kudeaketa agroekologiko baten, transizio bat egin beharko da. Ze egia da, orain arte administrazioak bultzatu duen, eta baita Euskal Administrazioak bultzatu duen eredua, izan da eredu intensiboa. Eta horrek albo kalte batzu dauzka. Transizioa egiten lagundu beharko zaie orain arte intensiboan egon direnei ere. Eta berriak beste kudeaketa eredu honetan txertatu. Eta horretarako ze baliabide edo jarri beharko luke administrazioak. Nik uste lehenengo eta behin formazioa eta aholkularitza egon beharko liratekela zuzenduta agroekologiari. Eta agroekologiaren produziotik kontsumorako tarte guzti horretan suposatzen duenarekin. Eta baita ere, bibero edo astegiak hasi berrientzat edo, sustatu beharko lirateke, Katalunian egiten den antzera esate baterako. Horrez gain, beharko lirateke beste gauza batzuk, ez da esate baterako, zirkuitu laburrak lagundu. Nola laguntzen dira zirkuitu laburrak? Esate baterako kontsumo taldeak, edo banaketa sare ezberdinak, administrazio publikoak berak sustatuaz, horretarako lokalak, azpiegiturak, eta behar bada enplegatuak edo jendea bejarriaz, ez da? Eta honek merkatuan interbenitzea suposatzen du. Baina horretarako ez dugu izan behar ezelako ez beldurrik, ez lotzarik, ez zergatik, eskubide subjetiboa bada, ez dago horretako aitzakiarik. Ez da nahikoa honekin ala ere, zergatik, sortu beharko liratekelako sistema publikotik baita, tokiko eta sasoiko produktuen transformazio edo eraldaketarako sistema publikoak, demagun, hiltegiak, hainbeste borrokatu duzunazuk, hiltegi publikoak behar dira. Ez badira fizikoak nonbaiten kokatuta, mugikorrak edo nola baitekoak, baina kolektiboak eta publikoak. Zatikatze eta banatze gelak baita ere, mermeladak edo kontserbak egiteko zerak azpiegitura publiko modu komunalean erabiltzekoak, baita ere zergatik balio erantzia sortzeko baserritarrei, ez da? Eta horrez gain, eta orain, erosketa publiko berdea ere nola dagoen mai gainean, administrazio publikoak egin beharko luke, bai eskola jantokietan, nolabait atea zabaldu du, baina hori modu nabarmenagoan ireki, baita ere ospitaletan, edo erresidentzietan, erosketa publiko berdea egin, prezio duina ordainduaz baserritarrei produktu horiekiko, eta produktu hori kontsumitzen dutenei, normalean direla sektorerik ahulena gure gizartean, gaixoak, umeak,
edota, bueno, adinez nagusiak direnak, emon elikagai osasuntsuak eta osasungarriak, ez? Hori baino ez dakit nola esan, ongizate edo gizartearen baloreetan koherentzia zerbait mantentzeko tresnarik, ez dakite dagoen eta egingarria da. Eta horrez gain, presio publiko behatoki bat edo presio duinak izatea albideratu beharko luke baserritarrentzat. Eta horrek zer suposatzen du, hemen ere bide bat ibili beharko dela, ez? Hori goizetik gauera segurazki ez da aldatuko, behatokia sortzea aspaldidanik eskatzen da, eta baita etiketa doblea ez da. Zuk goazenean esate baterako supermerkatu batera, pentsatzen dugu askeak garela aukeratu dezakegulako. Baina aukeratu dezakegu han dauden produktuen artean, eta normalean han ez dira produktu guztiak egoten. Eta han daudenen artean ere jakingo bagenu, nik erosten dut asa bat, ez? Eta asa honengatik ordaintzen dut, ez dakit, presio bat. Baina hemendik zenbat doa baserritarraren gara. Bitartekariak zenbat eskuratu du. Nondik dator hau? Hau da, hor badaude hainbat dumping, batzuk direla sozialak, beste batzuk ingurumenekoak, geratzen direnak disimulatuta presioan, edo ez gara ez da kontzienteak. Orduan, erosketa kontzientea sustatzeko etiketan agertzea gauza guzti hauek, edo presioaren zerean ezaugarrietan lagunduko luke. Baina hori gertatu bitartean eta presioak duinak izatera heldu bitartean bertoko baserritarrentzat, administrazio publikoak nik uste dut egin beharko lukela diru laguntza lerro berri bat ireki, zertarako transizio honetan emateko gutxieneko soldatara iristeko bertoko baserritarrari behar duen konpentsazio moduko bat 40 ordu astera ponderatuaz edo astatuaz bere lanaldia. Eta hau izan daiteke bitarteko tresna bat bestea lortzen den bitartean. Hau ez dakit horri izan da. Segi. Ez, listo. Listo. Eskerrik asko Iratxe.